Kaixo, Jon. Kaixo, ataldean. Zelan gabiz. Ondo Xabierko, bai. Mila, ezuko etorkia Zuri inbitatzearen, zuri. Jon, kirol burua ikusi izatuko, edako nola duzunitu, pentatoia, aizuko edo nola. Bueno, bai zuk ondo esan zu modu, nik harri jasotze mundutik naro, harri altzatze mundutik, eta gero, pentatloian bebiltzen az, da hortxe danetik pixkat, ez? Nola eta mundu honetara? Bueno, nik txikitatik ikusi dut nire aita, herrikiroletan, harri altzatzen, eta ikusi nire aita, eta bai tio eta lagunekin guruko, herrikiroletan, nire horretan ausartu nintzen. Zer deskubritu duzu gehien bat hauia jasoitzekan? Bueno, harri jasotzen azkenien herri jutezera, eta plazak ezagutzozuz, gentia ezagutzozuz, lagunek eitxozuz bai, eta azkenien gauza polit bada. Gogo batzen zara, zen izan zen zuen lehenengo plaza. Oin, horan esan da, lehenengo ez da, baina lehenengo tariku nire herrixen, Maiabiko herrixen, Maiabiko hauzon baten, hasiko nintzen ni pentsau, oin momenturen akorratzen lehenengo, baina bai, Maiabiko nire herriko hauzon baten, edo herrixen, bai. Zer eduki behar da kontutan ere bai, alako kiroletan hauiak jasoitzeko gagaiak, zerretik pisuakin olgetan dozue kakoikien artean. Bai, lehenengo eta behin, biosuna gogue, danetarako. Zuke entrevistak etxeko zu gogue, nik harri saltatuko gogue, lehenengo gogue horrek ez badau, ez da zuengo. Da gero goguakin, purka entrenatzen, juteza, da mejoratzen, eta azkenin, ez eza maila batera, deportista konsiderabla, izan zaiken modu, ez? Eza izan da, boia honetara egistea. Erreza azkenien entrenatzen ikustezu, zen nivel deko zuzuk. Eta erreza doez, azkenin bakoitzak bere maila deko, eta nire maila hau da, eta erreza doez, erreza, ez, azkenin entreno bida, eta entreno bari, ez da gora itxik. Zuko mendatu duzu familitik, kiokere, ibilitzen, aita edo, horiek ere aurriko oso honak emango zizkizuten. Aholku honak, ze berak Europa azkenien mundu horretan ibili ziren, eta berak bizitako esperientza hori, gero azkenien zuri transmititutu, ez? Eta purka mejoratzen bai, norbera ikasten juten da faioetatik. Ez dizu baldetuko plazarik gogoena lasai, baina pentsatzen hasita zein da burua etortzen jaikio lehenengo plaza eta pilota lekua. Gogokoena? Burura etortzen. Burura etortzat azpeitiko zezen plaza adibidez, ez? Zezen plaza politxezen da gentiakin beteta bai, nik uste plaza hori izango da, nire etortzen gatan lehenengo burura, bai. Ze esperientzi dukozu plaza horretan. Plaza horretan deko eta adibidez, lehenengo pentatloi txapelketa bertan egin zen, oin dela 4 urte edo, eta sortean nintzen ni izetia 5 partaietako bat, ni izan nintzen, eta ambiente oso ona, gaba esan, eta niretzat imagen oso, recuerdo oso nadekot. Gaba? Bai, gau ezin zen, pentatoia finala gau ezin zen, eta jente asko bai, eta niretzako, recuerdo horretan dintzet, politxenetariko bat, hori. Bai, nimetakit zelan pentatoia asko lagiko zaleaka gagenoko gagetzaia baina igual batzuk ez dakite zehazki zer den eta zer da pentatoia. Pentatoia da 5 herrikiroletako txapelketa bat, lehenengo harrixe altzau bida, harri altzatu, gero gizaproban, harria tiratu, gero aizkoraren bida,
gero txingak eren eta korrika, 5 kirol dira, eta, bueno, modalidade bakoitza ikustu, egin biozu, eta, bizkorren eitzen da benak, irabazta da, ez? Horlako txapelketa bat esango genuko. Zu nola ematen duzu kirol horien arteko transizionua? Transizionua? Bueno, entrenatzen juteza, eta entrenatuz mejoratu, eta, bueno, aldan modu, esango genuke, bakoitzak bere erara. Lesioak eduki ditugu, edo Bai, belauneko lesio bat, eukina ben, eta hain pixkat badekot, oin hasinaz apurka entrenatzen, baina aurreko urtetik pixkat belauneko binekin, eta bueno, oin bintzet hobeto eta posik. Aizko bat, edo aurre jaizartzalea, oinoko bekain, eta beste profetan egin hori, gako bagutin bat jatzen dut. Guk ikusten dugu adibidez, aizko bat eguga buskatzen eta oso ondo pipiztoko, baina gautik sentimendu eta egonezen pila bat gaizako dire. Nola kudeatzen du kirolariak hori momentuan? Bueno, kirolari bakoitzak eskenien mundua, nik nire kasuan adibidez, aizkorari harriatzaten da nien, nire aurkari bat badekot, ikuste bot aurkari oso ona dela, eskenien onartzozu, zure maila hori dela, baina, bueno, pixkate zure mailaku da, nervizu egoten dira, eta zuk azkenin maksimo bat egon biozu. Eta nire kasun, atope jotera izaten da, sentimentuak atope, jo bidala. Galdera bost kirolak jabaiak diez. Bai, lehenengo bida harri altzatu, gero amaitxutakoen harri altzatu, enbia gisa proban. Hori amaitxutakuen eizkoran, eta amaitxutakuen txingak eta hori eta gero korrika. Osa, deskantzo harik, ez da deskantzo, dana segido, baina lehenengo zure kirola amaitxu biozu. Eta aizkarena aukapetan duena dana irabazle. Hori da, bai, hori da. Zalantza nuen. Bai, normala. Eskerikazokoa. Zure imitatzen. Baldera kirolaz apagozte zerbait egin daukazu edo ikasketa behar. Bueno, lanien ibiltzenaz, eta gero lagunekin ibiltzenaz. Eskupelotan asko gustatzen. Bai, lehena txikitan, 17-18 urtera arte, eskupelotan ibiltzen nien tope. Eta oin eskupelotan ez, baina herri kiroletan bai. Eskupilotak eman dizu alako oinarri moduko bai kiroletan aritzeko. Bai, azkenien pelotan zure aurkarisen kontra enbiozu, herri diferentitera juteza, tensiño hori bai transmitiotzu apur bat, ez? Baina kirol diferentiek eta bakoitzak bere aldeko gauzak eta kontrako gauzak dekoz. Ogoi zapen polita edukiko duzu pilota minutik, ez? Bai, lagun asko, pelotan oso lagun asko. Eta gero entrenatzeko momentuetan, gustora juten ditzen bai, eta momentu honak eta txarrak darien modu. Momentu honak lagunekin eta partiduak irabazi, galdu, eskuko minape bai, eta ondo ditzen gustora. Zer musika entzuten duzu? Musika? Segun ze momentu, bai, ez? Oin momentu, ez dakit, juergarako dauena tabernetan, danetik esango nuke, danetik. Kirolaria zara, pilotan ibilezinen, hori kiroleta, lanean, baina pertsona zara, bai, eta bizakia zaren bezala, zukera edukiko dituzu, zure kezkak zer kentzen dizu loa. Loa, ni lo tranquilo, Bai. Bai, ez da?
Loa, ez pentsu, bueno, egunerokotasun, eguneroko sortatzen gatu zen, problemak edo igual. Horrek kentzu ez dira lu, baina, ez dela, nahiko lasai. No bezala, mina ezak etortzea baitek oso guztoga. Egon, eta bilaleko diego musu bat gugaiko zila, Hombre, claro. Mama jende. Agur.